azkenean Bidasoa itzulera eskapatu egin dizu. Hasteko, etapa kontatzeko, agian danok pentsatzen genuen Maxim goraka saiatuko zela, goraka geratuko zela, saiatuko zinetela, zu bai aritxulegin saiatu zera, baina gero erraitzen, ez da saiatu ere bera atzean uzten, oindartsuago zen. Bueno, helburua zen esan duzu moduan, lasterketa irabaztea, baina bueno, azkenean lehenengo igoera gogorrena, eraso asko jo dut, eta bueno, azkenengo igoeran gogorrena, pizka bat forza ez zegoen hor, hanketan, eta bueno, liderra, erritmo oso gogorra ipini dut, ipini du igoera horretan, eta amaitu du igoera hori lau txirrindularia, eta bueno, zegoen paramo bat momentu horretan, eta hor eraso asko egon gara, eta joan dira talde txiki bat, eta bueno, azkenean beste talde txikia geratu gara, persekuzio moduan, eta bueno, azkenean hirugarren postuan generala, eta ere emaitza polita, Bidasoako itzuli horretan, eta bueno, ikusiko dugu nola jaten da lasterketa berriak. Podiumarekin batera, lehenengo euskalduna, emaitza ona orokorrean zuretzat asteburu honetan, ez? Bai, hirugarren postuan generala, ere atzo eta lehenengo egunean, bigarren eta hirugarren postua lortzea, sensazio onak, eta bueno, posik ere bai. Zorionak. Eskerrik asko.